tradizionalki emakumari atxikitu zaizkion gaiak gutxiago ikertzea adibidez, ez? Gaur egun arkeologian errevoluzioa ere badago, ez? Ez bakarrik arkeobotanikarekin, baina baizik eta emakumeari buruzko ikerketak egiten direlako, ez? Azken finean hori ere beharrezkoa da eta gaur egun daukagun errealitatea orekatzeko beharrezkoa da, ba, gure ikuspuntua ere bertan jartzea, ez? Eta emakumeari buruzko ikerketa gaiak ere gehiago jorratzen hasi dira azkeneko hamarkadetan, ez? Eta hori beharrezkoa da. Medikuntza bai izan da jakintza bat, tradizioz emakumezkoen eskutan izan dana, ba, sendabelarren bitartez, eta hori emakumeet agindu dute behintza bere gorputzeko agentzia osasunaren ikuspegitik bazuten, kendu zion arte unibertsitateak eta akademiak. Eta emakumeen gorputza eta fisiologia nola ikertu dian, gaur arte benetan ekarri ditu oso ondorio txarrak, obstetrizia izango litzateke begibistako adibide bat, ez da, erditzeak, baina hori bezala adibidez bihotzekoak nola tratatzen dian eta nola diagnostikatzen dian, edo beste diagnostiko asko generoaren arabera desberdina direnak, edo adinaren arabera, edo baita arrazaren arabera, bakarrik ikuspegi batetik ikertu dira. Da gizonezko txuriaren ikuspegia.